Hasi da raiz. Egunon, kaixo, ongi etorri. Pentsatzen dut igual enbiritan zaudela zure aldertikide batzuk eta izkide asko behar bada hor Edimburgo aldera edo Eskozialdera joana direlako eta zu hemen. Inbidiarik ez, baina, bueno, onartu behar dut eta gaurko guna berezia dela guztiontzat eta emozio pixka batekin eta hemendik ere bizitzen ari naizela bai. Bai, jarraitu barreko, holaxa egia denak ere, jakin nahian, ia nola, bontxe eneko esaten zigun, gainera flema britaniar edo dena delako horrekin, ze naturaltasunez hartzen dituzten hain importanteak eta hain sakonekoak diren gaiak eta eztabaidak eta, bueno, ze naturaltasun. Nik ez dut azpimarratzeko mokoa dela. Hortatik asko faltaute dugun, ez da? Halako gertakari berezia, benetan bikaina ez, nolabait historian eta aldaketa bat ekar lezakena, mapa politikoetan ere aldaketak ekar ditzakena, eta hori guztia bizitzen ari da modu xume, xalo, natural, demokratiko batez ez, eta hori onena da, zalantzarik gabe. Kontrastean, eta aipatu duguna, beldurraren diskurso hori, eta bereziki Espainian, Jose Luis esaten zuen, badagoela beldur demokratiko bat, esan dezagun, agian zurtziarekin zer ikusi izan dezakena, eta beste beldur bat, beldurra, ez? Besterik gabeko beldur hori, beldur atrankatzailea esan dezagun, ez da? Nik uste dut nahiko normala dela, historia osoan ere gertatu delako aldaketen aurkakoak direnak eta beti beldurrarekin jokatzen dute, hori izaten da beraien tresna nagusia, eta demokraziaren beldur direnek are gehiago beldurra erabiltzen dute nolabait beraiek etzaitzat jotzen dutenaren kontra ez. Bueno, eta Eskozian izango dena, ezagutuko dugu, dudik ez, eta baina guzti horrek badauka isla da gurean eta Katalunian. Eta, bueno, Kataluniakoare hortxe daukagu, bihar konsulten legea erabaki eta adostuko dute eta plazaratuko dute parlamentan eta asteburuan Masek konsultalako lege hori sinatuko du, noski, eta hortik horrela zirratuko den, ez dakigu ez dakiz, zer espero duzu? Nola ikuste duzu azken txampau? Nire ustez batetik hori, esan duzun bezala Eskoziak eta objektiboki gauzak aldatu ditzake, baina gero ez talde batetik nik uste dut batez ere subjektiboki gauzak aldatuko dituela. Bai Katalunian, bai Euskal Herrian, ez? Batez ere Katalunian bertako prozesu independentista beste maila batean dagoelako gaur egun, ez? Eta alde horretatik zalantzarik ez dago guztiak gaur Eskoziara begira egongo dira, pentsatuz eta han posible dena, hain normala, hain naturala dena zergatik hemen ez, zergatik Katalunian ez, hori nik uste dut galdera izango dela. Horretarako erantzun bakarra da aurrean daukagun estatua nolakoa den. Nolakoa den, nondi datorren eta nolakoa den. Eta ea benetan posible den aldatzea. Eta nik uste dut Katalunian gertatzen ari den guztiak, behin eta berriz adierazten duela, Espainiar estatua aldatzerik ez dagoela, atzo Eskoziatik bertatik esan zuten bezala. Konstituzio espainola ze zurruna den, eta konstituzio hori interpretatzeko modua ere, are zurrunagoa dela, ez? Eta ez dirudi hori aldatuko denik. Azkenean eta 500 urteko historia da, 500 urtez eta politika ulertzeko modu bada, gauzak nik uste dut oso gutxi aldatu direla alde horretatik, eta nik uste dut ez dagoela hori aldatzerik, eta gainera, aste honetan bertan, Madrilen gertatu dena, bai Bartzina lehendakariarekin, bai Urkullu lehendakariarekin, horrek ere adierazten du Madrilen gauzak ez direla aldatu guretzako ere, eta ez direla aldatuko. Bueno, Barzina ipatu jazu, aprotxatuz, gaina ontsi dugulako horri buruz, nola ikusi duzun Barzinaren afera eta bestaren afer hori, esan izan da bezala, agian badago estrategi kontu bat azpitik, ala badago benetan autogobernuari erasoa. Nire ustez batetik dago, erregimenaren Nafarroan eta 35 urtez eta zutik iraunduen aldamiajea erortzen ari dela. Hori da lehenengo konstatazioa. Estatua pustu bat egiten zuelako eusten zion, baina orain estatuak ez du horri eusteko gaitasunik. Hori batetik. Eta orduan estatua jotzen ari da gauza guztiak berriro zentralizatzera, ahalik eta gehien zentralizatzera. Kontua da momentu honetan, krisi momentu honetan, horrek sekulako erronka, sekulako lehia sortzen duela Nafarroaren baitan, Nafar gizarteak
estatua gero eta urrutiago ikusten duelako, eta horre nolabait bi legitimidade oso argi ikusten direlako aurrez aurre, batetik nafar gizartea, eta nik uste dut gainera azken urteetan bertan sustraitu dela pentsamendu bat, era transversal batean gainera, eta hori da Nafarroa bakarrik izan daitekela Nafarrek erabakiko dutena, zentzu guztietan, eta bestalde batetik estatuak eta Espainiar estatuak lehen ematen zion Nafarroako elite bati, ematen zion nolabait Nafarroa lotuta jarraitzeko, eta orain estatu horrek erabaki du ezin duela hori ere eman, eta orduan eta Nafarroko elite hori bere privilegio guztia ere arriskuan ikusten du. Eta hori da, nire ustez, Barzinaren beldurra, eta oso adierazgarria da, atzo bertan, Barzina lehendakariari, halako diskurso ia soberanista entzutea. Berak konfrontazio hitza erabili zuen, eta Espainiar estatua eta Nafarroa aurrez aurre jarri zituen. Benetan bitxia, benetan esanguratsua. Bueno, berriz ere lehengotik jarraitzeko, ezta? Inciso txiki honen ostean, esatuko makinaria martxan jarri dela. Makinaria ez entzuten dugu bat edakik zerrote dela, ezta? Baina, bueno, García Margallo atzerri ministroaren adierazpenak, Kataluniako autonomia deusezte aldelako horretan, eta egin behar den guztia egin beharko dela galdeketa saiesteko edo eragozteko edo debekatzeko. Torres Dulces fiskal nagusia, gogoraraziz fiskal guztiei prebarikazioan eror daitezkela, baldin eta ez duten jokatzen galdeketaren aurrean legeak agintzen duen moduan. Bai, okeraz baldin manago gaur Torres Dulcek ez, Kataluniako fiskal guztiak bildu ditu hortarako, horren inguran jarribideak emateko. Nik uste dut, Espainiar estatuan eta zeozer oso ondo menperatzen baldin badute da, inkisizioaren prozedura guztia eta martxan jartzen, ez? Eta horretan oso onak dira, adituak dira, oso ondo indute mendetan zehar eta orain berriro ere erakutsiko dute inkisizioa martxan jartzeko eta kapazak direla. Zalantzarik ez. Claro, guzti horrek badauka, ez dakit politiko bezala eta sortu alderdiko irakurketatik, guzti horrek badauka rekorrido posiblerik zein da edorkina zazken baten beldurrak. Ez dakit guzteri izan liteken, baina gauz bat aurrera joan ezkero, zen aurritan martxan jarri liteke estatuaren aparato guztia. Eta esageratuko dut horrean, baita tankeak ere behar izan ezkero. Ezakit, hori posible da, gaur egun posible ditzake, Europak bestelako babesik emango luke horren aurrean, ez dira ausartuko batekin pentsatu beharra daukagu gauzak horrela izango direla? Nik Kataluniako ordezkari instituzionalak ikusten ditut dilema batean, ez? Batetik badaukate beraien atzean gizarte zibil bat oso eskaera zehatza egiten duena, eta da hitza eta erabakia nahi dutela, eta milaka lagun dira, milaka, nik uste dute oso gehiengo zabala, argita garbi dago hori, eta gero estalde batetik badago estatu bat, esaten duena, katalaniarrak ezin direla beraien etorkizun politikoaren jabe izan. Orduan, nire ustez, batetik hor dago demokrazia bai ala ez, hori da lehenengo lehia, eta gero estalde batetik dago herritarren eskaera eta estatuaren debekua. Horren aurrean nik uste dut Kataluniako ordezkari instituzionalek oso ondo egin dutela, oso ondo egiten ari direla, momentuz behintzat herritarren eskaerari erantzuten diotelako. Eta horren aurrean eta horrek eskatzen die, nolabait jarrera sendo bat hartzea estatuaren aurrean. Eta hori da egiten ari direna, eta nik uste dut bide zuzena dela. Bi legitimidade daude hor jokuan, estatuarena eta Kataluniar herriarena, eta egia da gauzak horrela jarraituz gero, eta bertan egin ezer izan ez balitz, gaur egun Kuba eta Filipinas, Espainiar estatuaren gatik balitz, Leon eta Zamora bezain espainolak izaten jarrituko luketela. Beraz eta nik uste dut momentu batean Espainiak esaten baldin badu ezetz eta ezin dela, orduan eta Kataluniar eta herriak eta bere instituzioek hartu beharko dituzte erabakiak. Ni ziur naiz, Kataluniar gizarteak eta bere instituzioek erabaki demokratikoak hartuko dituztela eta gauzatuko dituztela erabaketsu batean. Eta nik uste dut aurrean dauenari gutxienez gauza bera eskatu beharko litzaiokela. Hau da, demokratikoki errespetatzea Kataluniak erabakiko duena eta men egitea.
Zer pensatzen duzu, zer etorkizu burura, nola aztertzen duzu, behin da berriro Espainiako diskursoan esaten denean, Kataluniakoa edo Euskal Herrik baldin bada ere, horrela botata, egoera diferentea dela, gurea oso diferentea dela, ez dokala zer ikusirik Eskoziarekin. Eskoziak beste histori bat izan duela, eta beste elkartzeko modu bat Britainia Handiaren ezea hortan, eta orduan, historia horrek nolabait baldintzatzen duela gaur egungo goera, eta beraz, hemen beste irakurketa hori egin behar dela, batasun zale, jakobino, edo delako hori. Gauza batetaz ez dago zalantzarik, nire ustez, eta da, mundu osoan ez daudela bi herri berdina direnik. Hori nahiko normala da, pentsatzea, beraz, herri guztiak desberdinak dira, eta herri guztiek eta segurenez buru jabetza prozesu desberdinak egin beharko dituzte. Nik horretaz ez du zalantzarik. Baina galdera izan beharko luke, hemen herri bat dago, bai ala ez. Herri bat garela pentsatzen dugu, sentitzen dugu, eta horren arabera gure etorkizun politikoaren jabe izan nahi dugu, hori horrela baldin bada, eta hori baldin bada gehiengo sozial zabal baten nahia eta beharra aurrera eraman behar da. Eta segurenez gure prozesu propioa sortuz eta eraikiz gure errealitate desberdin hoiei erantzunez, zalantzari gabe. Tira, ikusiko dugu, Eskoziak zer ematen duen. Urkullu eta Rajoy lehen epatu diazu bilera hori, eta, jakin eruke ze impresio geratu zaizun, batez ere Herri Josu Erkoreka bozera maileak esandakoen ostetik, egindako argitzapen ostetik, naizta gero goztik bizianaka detaila jakiten ari garen, baina, bilera hortan esan zirenak, esan ez zirenak, batez ere badirudio oztasun bat ekarri zuela lehendakariak onuntza, ez da? Nire ustez eta ezin litzateke besterik espero. Hala eta guztiz ere, esan behar da, nire ustez hori dela gauzak egiteko modu zaharkitu bat. Nire ustez iraganeko kontua da, Moncloara joatea, Auskalo zeren eske, eta gero berriro horrela bueltatzeko. Gogoratu behar dut eta historia honetan eta bilabete baino gehiago pasatu direla bilera hori eskatu zenetik eman den arte. Hori berez nahiko adierazgarria da, zenolako konsiderazioa dauen, alde horretatik zenolako aitortza dauen gure hiru herrialde hauetako lehendakariarekiko. Eta ari naiz figura instituzional batetaz guztiok, behintzat Arabar, Bizkaitar eta Gipuzkoar guztiok ordezkatu behar gaituena. Halako aitortza berarekiko gero ara joan eta agendan dakigunaren arabera gaiak ez ziren beste munduko ezer. Eta hala eta guztiz ere ez da erantzun bat ere egon, ez? Nik uste dut horrek adierazten duela argi eta garbi modu hori gauzak egiteko modu hori iraganekoa dela eta ez duela balio garai berri honetarako. Gauzak beste modu batez egin behar direla. EAJ-ko ordezkariek esan dute Euskadi ez omen dagoela Rajoyren agendan. Ikusi dugu Nafarroa ere ez dagoela Rajoyren gobernuaren agendan, argi eta garbi. Eta nik uste dut badela momentua esateko Euskal Herriaren agenda demokratikoan ez dagoela Rajoyrentzako eta bere gobernuarentzako tokirik. Eta gu markatu behar dugula gure agenda politiko propioa herri honetan. Eta gure errealitatearen arabera. Eta nik uste dut horretarako baldintzak eta gaitasunak daudela. Eta importantena da, Madrilera eta beste toki batzutara begira egon beharrean, gure artean hitz egin, gure artean adostu eta gure bidea egitea. Nik uste dut hori posible dela, baldintzak daudela, pentsatzen du gainera herri honek ahalmen eta gaitasuna duela soberan hori egiteko, eta gainera, importantena, herritarrek galdetzen digutela. Niri behintzat, egun hauetan eta Euskal Herritar askok esan dit Eskoziara begira, Kataluniara begira, eta galdera da, eta Euskal Herria? Euskal Herria noiz. Eta nik uste dut horri erantzun behar diogula. Eta horretarako gure artean hitz egin, gure artean adostu, eta gure artean erabaki eta gauzatu. Hori dela bidea. Eta gaur egun nik uste dut prozesu eratzaile bat behar dela Euskal Herrian, seguronez ez da prozesu eratzaile bakarra, izango da prozesu eratzaileen prozesu bat, eta egoeraren eta baldintzen arabera egin beharko da. Eta gaurkoz, Nafarroan ikusten ditugunik baldintza politiko eta sozialik helduenak hori abiarazteko. Hiru herrialde hauetan, nahiz eta gehiengo abertzale nabarremena izan, oztopo nagusia gaurkoz badelako gure artean
ados jartzeko gaitasunik ez dugula, zoritxarrez. Barkatu, katarro eta guzti gabiltzata udazken honetan. Erantzunen bat espero duela esan du lehendakariak ez da, erantzunen bat oraindik ere ikusiko dugu hori horrela dena esten. Esaten ziren adostasun kontuak, bilerak izan dituzue Eusko Alderdi Jeltzalearekin okerrezpanago, Ezker Abertzalea eta ordezkariak ezagit, eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak edo bilduta bilizarete. Ez dugu esan bilera horien berri handirik izan, orokorrean, ezagit, zozer jakiteri bote dagon, ze truke maila egon den, edo ze prospekzio maila egon den, edo adostasun punturik egon den, eta jakin ez dugun. Gauza jakina da bilerak egon direna. Kontua da nire ustez horretan eta arduraz jokatu behar dela. Abia puntua ez da bat ere samurra izan, denodakigulako abia puntua izan direla, bi alderdien arteko, batez ere hori EAJ eta sorturen artean egondako tirabirak eta barrez. Abia puntua ez da bat ere samurra izan. Eta gehien bat tirabira hoiei erantzuteko lehenengo bilera egin zen nolabait gure arteko giroa baretzeko eta pixka bat lasaitzeko eta beste abiapuntu batera eramateko asmoz. Nik uste dut hori lortu dugula. Gero, badaukagu bide luze bat egitea oraindik elkarren artean konfiantza sortzeko. Nik uste dut horretan hasiak garela. Nik gainera azpimarratu nahi dut beste aldean, EAJaren aldean, ikusten duela jarrera ireki bat. Elkarrizketarako jarrera ireki bat, eta nik esango nuke adostasunetara iristeko jarrera ireki bat. Eta guk hori behintzat oso positiboki baloratzen dugu. Badakigu jarrera politikoak momentu honetan eta oso desberdinak direla, nola ikusten ditugun gauzak batzuk eta besteok, nola nahiko genuken batzuk eta besteok, baina gure jarrera behintzat bada adostasunak egitea, herri gisa iruditzen zaigulako ezinbestekoak direla aurrera egin ahal izateko, batez ere erabakitzeko eskubidearen inguruan, behar dira adostasunak gure artean, eta hori da gure jarrera eta gure borondatea, eta horretan konpromiso hartzen dugu benetan horretan tematzeko eta gure partetik aldugun guztia jartzeko. Eta momentuz behintzat, somatzen dugu zailtasun guztien gainetik beste aldean ere antzeko jarrera bat dagoela. Eta nik uste dut berez positiboa da eta posteko modukoa. Ez dago euforiarako nolabait arrazorik, baina nik uste dut bai behintzat lortu dugula gure arteko harremanetan beste abia puntu bat jartzea, eta ez da gutxi. Ez da gutxi, elitzake gutxi. Oztopoak edo mesfidantzak berra da, eragitzara bilezakegu, mesfidantzak sortuta Eusko Alderdi Jeltzalearen artean. Mesfidantzen, ezakite, berra da, izebergaren puntan edo iragandako indarkeria, etaren presentzia hori, egindakoaren azterketa, egunotan Joan Fernandezek zapaldutako giza eskubideen autokritika gehiago eskatzen zuen, ezagit, puntu horiek izan litezke berba zailenak zuen harremanetan? Nik uste dut mesfidantzetan iturburuetako bat izan daitekela iragana edo iraganak, norberarena, zalantzari gabe, Ezker Abertzaleen iraganak mesfidantza sortzen dizkio EAJari, baina Ezker Abertzaleari mesfidantza sortzen dizkio EAJaren iragana. Eta alde horretatik eta iraganaldi horren inguruan ere guk uste dugu azterketa kritiko hori alde bioi dagokigula. Eta esan behar dut gainera alde horretatik horretaz ere hitz egin dugula, eta guk ere hitz egin dugu era pribatu batean eta egin beharko genukela halako ariketa bat, komenigarri izango litzatekela nolabait fokoetatik kanpo eta nolabait eta mikrofonetatik urruti, benetako konfiantza sortzeko alde bien artean, ez? Halako ariketa zintzo bat egitea, bion artean eta benetan hori guztia alden neurrian behintzat eremu hori lantzen hasteko. Hori da kontuetako bat. Nik uste dut mesfidantzetan beste oinarri bat ere badagoela, eta ukaezina gainera, eta da bi indar politiko horiek, behintzat hiru herrialde hauetan, ez? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, hauteskunde lehian nagusi izango garela. Badirudi ez,
leia nagusia gure artean izango dela. Eta halako leia dauenean, zaila izaten da elkarlana sortzea, zaila izaten da nolabait horretan aurrera pausuak ematea. Nik uste dut hori onartzea ere abia puntu egokia dela. Ez, leia hori egon badagoela, baina nik uste dut behintzat hori da ezkera abertzalean eta esango nuke EH Bildun ere egiten dugun planteamendua da leia hori alde batera gelditu behar dela, benetan momentu honetan hor dago Eskozia, han dago Katalunia eta herri honetatik ere erantzunak eman behar ditugu. Ez? Guk geuk beste horizonte batzuk eskaini behar dizkiogu gure herritarrei. Eta alde horretatik guk uste du hori dela jendeak eskatzen diguna, eta kapazak izan behar dugu alderdien arteko leia oso importante izango da, baina alde batera jartzen ikasi behar dugula, behintzat eta gure herriari beste ikuspegi bat edo eskaini ahal izateko. Hori da gure asmoa, eta horretan zentratuko gara urrengo hilabetetan, eta gainera gure buruari indiogu ere erronka bat, eta da bi aldetara begiratzeari ustea, ea bestek zer egiten duten, gaizki, zer egiten duten ongi, benetan gure buruari begiratzeko ea zer egiten dugun guk, edo zer egin beharko genuken. Eta gehiago hitz egitea guk egiten dugunaz, edo egiten ez dugunaz eta egin beharko genukenaz, gainontzekoek egiten dutenaz baino. Hori da gure planteamendua da, hori da gure asmoa, eta horretan zentratuko gara. Gu benetan eta herritarrek esaten digutena kontuan hartzen dugu, eta horren arabera planteatzen duguna da Euskal Herritar hoiei guztiei erantzun behar zaiela. Eta erantzuteko modu bakarra da eskaintza politiko zehatzak eginez. Eta hori da gure asmoa lanurte politiko honetarako. Paul Riosek, duela hilabete batzuk, bai honetan esan zuen, 3 hilabeteko hau, irailetik abendurako bitarte hau, erabat garrantzitsua ikusten zuela, bake bidea osatzeko, burutzeko edo bideratzeko behintzat, ez da? Orain bideratze ezpadan, nolabait esaten zuen, gero asko zailduko dela, justu hauteskunde prozesuak etorriko direlako, eta gauzak korapilatuko direlako, eta hor galtzaile beti ere bake bidea izan litekelako, ez dakizuko hori konpartitzen duzun, eta hor aurrera egiteko zer gehiago asmatu beharrote den. Nik horretan, irakurketa horretan bat egiten dut, baina nik beste eduki bat, beste gauzatxo bat eta erantziko nioke ez. Eta hori da estatuaren jarraren inguruan guztiok diagnostiko bera partekatzen baldin badugu, bat egiten baldin badugu horretan, eta ikusten baldin badugu estatuarekin zereginik ez dagoela, orduan konponbidea ere argiago dago, eta da gure artean egin beharko dugula. Ezin zaio estatuari begiratu, eta orduan gure artean egin beharko dugu. Honetan ere, gatazkaren ondorioen atalean ere bai. Orduan gure artean eta hitz egiten eta adosten hasi beharko dugu. Eta hori da ere gure asmoa, eta horretaz ere EAJ-arekin beste batzuekin bezala mintzatu gara eta mintzatuko gara. Hor badago variable bat, esaiestu ezineko eta estatuekin kontatu beharrekoa, eta da justu presoen hurbiltze hori, eta hori eskatzea ez gainera zer gehiago egin liteke. Presio soziala, da gure ustez eta hor tresnarik eraginkorrena, guztiok kapazak izan bartugu alik eta presiorik sozialena egiteko, baina gero ez talde batetik ere kontuan hartu behar dugu estatuak oraintxe bertan espetxe politika erabiltzen duela gerra tresna bezala. Gerra tresna bezala, gu bakea eraikitzeko fase batean gaude, horretan gauden nire ustez eta Euskal Herrian eragile gehienok, baina estatuak jarraitzen du espetxe politika erabiltzen gerra tresna gisa. Barruan dauden pertsona guztiak, preso politiko guztiak badakite zergatik dauden, beraiek militante independentistak dira, guztiek eta espetxen egoteko abia puntu arrazoi politiko bat izan zuten, eta badakite ze nolako egoeran dauden. Beraiek eta prozesu honetan ez dira parte hartzen ari beraien egoera personala konpontzeko. Beraiek ulertzen dute presoen egoera konpontzea izan behar dela nolabait konponbide osoaren osagai bat. Eta horretan eta ekarpenak egiteko prest daudela esan dute. Guk horrekin bat egiten dugu. Eta planteatzen duguna da, seguruenez, prozesu osoa kontuan hartu behar dugula,
presoen egoera ere, nola konponduko den ere ikusteko eta jakiteko. Azkenean eta zalantzari gabe, estatuak erabiliko du presoen egoera, gure prozesua, burujabetza prozesua bera geldiarazteko posible baldin bada. Eta ez diogu utzi behar. Eta nik uste dut gogoeta hori, hausnarketa hori, gero eta zabalduago dagoela espetxetan ere. Beraiek ere hor badaukatela paper bat, badaukatela eginkizun bat, batetik gatazkaren ondorioak gainditzeko, baina horrekin batera ere gatazka osoari konponbide integral bat emateko. Bueno, hamarrak eta 1 minutu dauzkagu, gure solaskideak seguru badaudela zuriz edo zer galdetzeko edo gogotan. Bakarrik puntu bat, honen inguruan, esan dezadan, sarek deitu daukala larun bat ontanako ekimen bat edo Bilbon, presoen hurbilketaren inguruan bereziki, eta hori Carlos Urquijo gobernu ordezkariak, Espainiako gobernu ordezkariak, elegite bat edo sartu zeukala auzitegian esan du, ez dagoela eragozpenik ekimen hori egiteko, beraz ez dakit, badago hor, agian aipatu duzun estatuaren, ordezkaritza horren ekimen jarraitu hori, ez da, agian hor erruak eta bilatzeko, ez da? Nik horretan azpimarratuko nuke, giza eskubideen urraketak aipatzen direnean eta aipatzen da baita berriz ez oraindik eta gatazka pairatu dugun eta pairatzen ari garen gatazkaren ondorioz eta oraindik zauriak irekita daudela, zauri horietako batzuei oraindik odola dariela, ez? Eta horiek dira dispersioak eta gaur egun eta eragiten dituen zauriak. Hor dakau Jone Artolaren egoera, pasan asteburuan zer gertatu zen badakigu, zorionez. Ezen inor hili gertatu, baina gertazitekeen, eta horri ere, estop handi bat eta jarri behar zaio. Amaitu behar da dispersioarekin, eta dispersioak eta egunerokoan giza eskubideak urratzen dituelako. Eta bakea eraikitzeko garai honetan ezin da hori onartu. Ezin da hori onartu lehengo gunean eta halako berritxar bat izan genolako, baina berritxarragorik egoteko arriskuan bizi garelako. Eta askotan gertatzen delako, gainera, ez delako gauza isolatua. Eman ditzagun azkeneko gure minutuak entzundako guztiekin, nahi duzu azkenekotik edo hasierakotik? Kaixo egunon, zir. Kataluniaren arira edo esan duzu gizarte mobilizauta dagoela eta mobilizazio handia dagoela eta presio soziala eta gero hona etorrita komentatu duzu geure artean adostu beharra, hitz egin beharra dagoela eta adostu beharra dagoela, zer egingo dugun eta bestea, ez? Zein izango litzateken, ez da bidea edo diferentzia han mobilizazio handia egiteko gizarte aldetik egindako zera presio hori, sozial hori ere badagona eta badirudi askoren ustez, ez dut esango, behartuta dagoena, baina dauka atzean hori kortxoi hori eta presio sentitzen duena, eta nolabait bultzatu egiten duena. Hemen olakorik ez gertatzeko, zein da arrazoia alderdikeria, gizartearen banaketa edo ustezko banaketa Euskal hori nola neurtzen dugun, eta ze izango litzateken alde hori, ze beti izan dugu Euskal Herrian gizartea, oso gizarte politizatu daukagu hau eta bestea, eta Katalunian bazirudien lo zeudela, argi urtetara gugandik eta kolpetik irauli da kontua, ez? Orduen zein da zure analizia edo? Nik uste dut batzuetan eta pizgailua topatzea kosta egiten dela, ez? Eta adibidez Katalunian eta jende guztiak esaten duela 4 urte askoz independentista gutxiago zeuden. Askoz gutxiago, iaia gutxiengo bazan, ez? Eta gaur egun eta bakarrik ikusi behar da gauzak nola dauden. Horreta pizgailu bat egon zen eta hori izan zen estatuak berak sortutako agravioa, ez? Estatutarekin gertatu zena eta hori gero eta larriago bilakatu da eta alde horretatik eta horrek eta piztu du jendea eta han gertatzen ari da gauza bitxi bat eta da Espainiar sentitzen den jende asko independentista bilakatu dela. Hemen Euskal Herrian nik uste gaurkoz behintzat independentista gehiago daudela duela urte batzuk Katalunian baino, alde horretatik oinarri hori sendoagoa da, baina egia da oraindik eta beste jende bat ez dugula erakartzea lortu, ez? Nik uste dut oraindik behar dugula pizgailu hori, eta egia da alderdikeriak edo alderdien arteko giro politiko eskaz horrek ez duela laguntzen, eta beste elkarlan esparru batzuk sortzea,
baina nik uste dut pizkanaka mugimendu horiek ematen ari direla, ez? Eta nik esango nuke hemen Euskal Herrian ere gizarte zibila eta bakarrik ikusi behar da ekainaren 8an Iruña eta Durango bitartean gertatutakoa, ikusteko gizarte zibila aurrera doala. Noski, bere ritmoan, bere abiaduran, baina aurrera doa. Eta alderdi politikoak eta kasu honetan ere pizka bat atzean gelditzen ari garela. Eta guk behintzat ulertzen dugu erabakitzeko eskubidearen alde gauden alderdi politikok hori guztia lagundu beharko genukela. Eta hortarako gure jarrera argia izan behar dela, ez? Eta horretan eta bilatu behar dugu nolabait pizgailu hori. Baina egia da, oraindik ez dugula topatu, eta horregatik eta Euskal Herrian gaur egun nolabait fase atzeratuago batean gaudela, ez? Bai, dago puntu bat Eskoziarekin konparatuta eta entzuten dizudanean nolabait giza eskubideen oinarria hartu behar dela, nolabait ardatz nagusia bezala edozein prozesua ezin dut imaginatu adibidez Eskoziako prozesu hau gaur gauzatzeko posible izango tezan, orain dela urte gutxi arte nolabait Eskoziako adibidez ezkerrak edo independentistak babesa eskeniko bazioten erakunde bati non asesinatuak praktikatzen zuena. Bertako poliziei, periodistei, enpresariei, bertakoei, nik uste dut Eskoziako giroa beste bat izango litzatekela eta segurasko posible etzela izango izatea gaur egun. Presoen pelikulataz hitz egiten egeanean, aipatu duzu abia puntua izan zala nolabait arrazonamentu politiko bat. Baina, karo, preso daude krimena egiteagatik, ez planteamendu politikoagatik. Baizik, nolabait, asesinatok egon direlako, baiketak eta abar. Jonanena aipatu du lehen Estebanek, noiz ezker abertzalen aldetik, hainbeste urtetan babesa eskaini diona erakunde eta bezalako erakunde bati autokritika sakon bat, baino ez PNV-ri, baizik Euskal Gizarte osoari, nik uste dut zotzaiona. Eta nolabait presoen aldetik, nolabait konponbide oso baten ondorioz beraiek, hombre, nik uste presoak ere, nigo nintzen ere lagun baten asesinatoa ospatu zanen egun hauetan, preso bat etorri zan barkamen askatzea bere emazteari, Mari Jauregita zagin naiz. Valentin Lasauten kasua eta beste preso batzu badaude barkamena zuzen askatu dutenak eta bere bidea nolabait hortik joan dena. Noizko autokritika sakon bat ezkera batzalaretik eta presonaldetik ere, jarrera hori sakontzea askoz gehiago biktimarekiko. Nik uste dut horrek bai ikaragarri lagunduko lukela, edozein prozesua gauzatuta ere Euskal Herrian oinarri demokratikoetan askoz sendogauk izateko. Bueno, nik uste dut galdera bat baino tesi bat dela, guztiz errespetagarria baino autokritikarena noizko. Tesi oso bat, ez? Nik aipatuko nuke lehen esan duzuna Eskoziakoa elitzatekela posible izango tabar, igual erresuma batutik ere oso urrutira joan gabe, Irlandara joango nintzatekeni. Eta zergatik hemenez Irlandakoa bezalako prozesu bat? Zergatik, erresuma batuan estatu mota bat daukatelako aurrean, bai Eskoziarekiko, bai Irlandarekiko, eta hemen badaukagulako beste bat, beste estatu mota bat. Autokritika zorrotza egin beharko lukena. Herri honekiko, herri honen aurka, herri honetako herritarren aurka egin duenari buruz. Horretaz ere autokritika pixka bat ere beharko genuke, baina ez dugu inoiz entzungo, zoritxarrez. Beste alde batetik, ezker abertzaleak autokritika egina du. Duela 2 urte, baina pixka gehiago, esan genuen eta Kursalen egindako ekitaldi batean. Adierazi genuen, biktimen aurrean, jende, herri honetan gatazkaren ondoriak sufritu dituen jende guztiaren aurrean, ez dugula izan historian, gure historian, eta ez dugula izan beharreko jarrera. Eta hori deitoratu dugu. Nik uste dut agian ez dela nahikoa izango, baina guk behintzat ez dugu planteatzen, guk autokritika hori egin dugu, autokritika horretan sakontzen jarraituko dugu, eta nik uste dut adibidez guk zenbait ekitalditan parte hartzen dugunean eta diote biktimekiko aitortzan egiten diren ekitaldian parte hartzen dugunean autokritika bat egiten ari garela. Nahiko nukenik adibidez PSko
edo PPko ordezkariak agertuko balira personaldeko, presoen adibidez dispersioaren aurkako ekimen batera, ez geniek eskatuko autokritika esplizito bat. Agertzearekin ekoa da. Badakigu autokritika bat egiten ari direla bere aurreko jarrerarekiko. Baina hori ere ez dut uste ikusiko dudanik. Hala eta guztiz ere guk jarrituko dugu bide hori egiten eta horretan sakontzen. Eta guk pentsatzen dugu gure herria maite dugulako halako gauzak egin behar ditugula. Baina gure ustez eta prozesu hau ondo egin nahi baldin badugu ezin dugu planteatu alde bakar batek barkamena eskatu behar duela eta ez dakizen olako autokritika egin behar duela. Nik uste dut gatazka honetan sufrimendua eragin duten alde guztiek autokritika hori egin beharko luketela benetan bake sendo bat eraikitzeko. Bestela, garaie eta galtzaien istorio bat kontatuko dugu, baina ez dugu bakea eraikiko. Eta nik uste dut bakea hori baino importanteagoa dela. Beraz, nire ustez horretan eta aplikatu behar dugu, baina aplikatu behar dugu guztiok. Bueno, ezak ja, honezkero ze ordu daukagun ere, 10:14 minutu, denboraz pasata gaude, Olaia Urtiaga albistekin jarraitzeko prest. Hor txapa bat ikuste dizut, yes, beraz, zuk apustu bat egin daukazu, edo nahi bat bentsat argi erakutsi daukazu txapa horren bitartez ere bai, ezta? Bai, hemen egon da, ze gutxiago horrela dirazte baino ez. Hasier Arraiz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta laster arte nola ez? Bai, aztertzeko aukera izango dugu guzti hau, Ondo izan.